Bikaina eta paregabea, arratsaldea, betetzen ari garena, momentu honetan bostak laurden gutxi diren honetan, eta zuten zuenean, azpimarran esan du Ilaski mugibili ere tartea irekiko diogula, badakizue hortxe mugibili.euskadi.eus ataria zuen eskura daukazuela, zer egin espaldin badakizue, edo astebururako planen baten bila baldin bazabiltzate, eta Euskal Herrian luze eta zabal hainbat aktiba egiteko gogoa baldin badaukazue, ara jotzeko modua bintzat badaukazue Mikel Bringas, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iban, zemo zoe? Ondo ni oso ondo, tazu? Primeran, mugitzeko prest. Ba, izu beti sasoiko bileko zara, majo mugituta etortzen zarata, ez da? Ideien falta gutxienez ez. Aste santo ondo aprobetxatu aldute mugibiluko erabiltzaileek, ez da egite, bilaritu aldira, aukeratu aldute, zer egin, nora jo? Bueno, guk interneteko proiektu bat izanik beti opor garaian, pixka de jendia ez dago interneten oporretan, eta nik uste ohitura hona dala. Aztuiten dula pixkat ordenagailu eta teknologia kontuan, eta beste saltxatan hiltzen dela. Eta beti gabonetan, aste santuan, uda partian, beti interneteko proiektuetan jetxiera egoten da. Baina, bueno, ja, goain momentu enten gehien bat udarari begira gaudela. Ja, prestatzen bikini operazio horren zain gaude. Gaurko proposamenak ez da, bikiniarekin zerikurisik izango ote du, baina tira. Zeo zer bai. Bueno, proiektuan gero eta, nik uste, pantalla noan ikusteri badegula, gero eta elkarte gehiago, gero eta erakunde gehiago ari direla beren kirol eskaintza argitaratzen. Zerren dauntan, goi-goian azaltzen dira gehienak udalak, baina noien artean sartzen da enpresa bat, BX Sport enpresa, kiroldegi askotako kudeaketa eramaten duna. Eta horregatik pentsatu genuen, meretzi dula, ezagutza beraien iritzia, oso ikuspegi zabala eskaini dezakete, beste kiroletan egonda, ez. Eta gero bestalde baita ere, azkenengo aste hauetan oso berri ona izan dute, emaz ziurtagiria lortu dutela, ingurumenen ikuspegitik landutako ziurtagiria da, eta, igual merezi dula baita ere gai hori aipatzia, ez? Kirolgunek eta ingurumena. Hoixe. BP Export enpresako kide, zuzendaritzako kide eta gerente da, Onintzarrei, arratsaldeon, Onintza, esan du Mikelek, emaz ziurtagiria lortu berri duzuela, eta horrek kirolguneak ingurumenarekin lotzen dituela, edo hori behintzat balioztatzen dela, edo esaten dela, nabarmentzen dela, horretan zaintza bereiztea daukazuela, baina nola egiten da hori, zesan nahi du horrek? Bueno, azken finean, 2 urtetako lana izan da, eta, kiroldegiak eraikuntza bat izanik, eraikuntza horren erabilpen sostenigarri bat bilatzen dugu, bai birziklapen aldetik, bai erabiltzen dian produktuen aldetik, biodegradagarriak izatea, edo emititzen ditugun azkenean eraikuntza handia izanik, atmosfera emititzen dian sustantzia guztiak, edo igerilekutatik botatzen da nura, eta kontaminatuta ez dutea, ez? Eta, saiatzen gara, kirolguneak eraikuntza garbilak izatea zentzu guztitatik. Eta hori erabiltzaileek nabarmentzen dute, asko baloratzen duten zerbaita? Bueno, azkenean ziurtagiri hori lortzea eta lan dinamika batean sartzea da, eta dago alde batetik enpresaren lana, baina batipat langileen lana eta erabiltzaileen kontzientziazio gabe, eta kiroldegiaren erabilpen txukuna egin gabe ez genuke lortuko, beraz, beraien lanare bada. Eta zein da erabiltzaile batzuk gustura edukitzeko giltza? Kudeaketan zaudeten jakingo dutze, zertan fijatzen den bereziki erabiltzaile bat, ez? Zeri buruzko kexa duen nagusiki? Bueno, kexak beti izango dira, saiatuko gara beti denak erantzuten, edo alden neurrian denak erantzuten, sekreturik onena erabiltzailea bera zaintzea. Ja ez da bakarrik eskaintzan, edo egiten dugun eskaintzan, kirol eskaintza jarduera berriak eta baizik eta harreratikan tratu hon bat ematea, kiroldegiak garbi mantentzea, instalakuntzak txukun eta mantenu ona egitea, eta, pixka bat dena zaindu behar da, ez da bakarrik ematen den kirol jarduera ona izatea, baizik eta, hor lanian dabiltzan guztiak inplikatzea. Begiralea, ez alda gakua edo osagairik garrantzitsuenak, kasu honetan esan dizute, erabiltzailean ikuspegitik? Oso garrantzitsua, baina atetik sartzen dira momentutik ere gu beti izaten dugu ikusten duten lehenengo aurpegia harrerako langilearena da, eta informazio txukuna edo ez badie egoki bideratzen ere ez diala. Lehenengo puntua hori da, eta hortik abiatuta gero begiraleak seguraski egiten ditu gehiago engantxatu, eta talde kutsu hori egiten dute begiralekin. Jarduera fisikoa sustatzen da, ez da? Jendartean eta azpimarratzen da, zein garrantzitsua den jarduera fisikoa egitea, baina kiroldegiek zenolako papera daukate? Zein da kiroldegien lekua honetan guztian? Mezu hori botatzen da, baina gero kiroldegietan zer egiten da mezu hori finkatzeko?
Beste agenteetako bada, ez? Gaur egun egia da gero eta jarduera fisiko gehiago egiten dela, eta, jarduera hori egiteko beste era bat dira, eta nire ustez herrietan dagoen, agenterik importantena, edo azkenean dena leku bakar batean biltzen da, batzutan eraikuntza desberdina daude, baina, dena biltzen da batean, eta kirol eskaintza potolo bat egiten da, oso kompletua, kirol desberdinak praktikatzeko aukerarekin, beraz, kiroldegien papera oso garrantzitsua edo zein herritarren. Eta jende asko horren beharra dula, ez? Inkestetan egia da ikusten dela, eta gero jende jo esaten digula, bere kabuz egiten dula kirola, ez dutela zeren beharrik, bizikleta hartzen du, eta badoa, oinez badoa egiltzea, baina batzuk bai behar dutela asteroko konpromisu hori norbaitek jartzen diela, sentitzeko benetan betetzen ari dela asteroko lan hori, ez? Eta hortarako, nik uste kiroldegietan dagoen eskaintza funtsezkoa dela, ez? Bai, hori da, obligazio bat bezala hartzen dute asko, disiplina bat hartzeko, eta... Askotan disiplina etortzen zaigu kirol proba bat muturren aurrean daukagunean, ez da? Eta bai alabai egin behar dugunean, prestatu behar dugunean, orduan konturatzen gara, baina uda ere askorentzat ez da akuilu txarra izaten, lehen bikiniagatik hasi gara izketan, eta bikinia ez bada txokolate tableta izaten da, eta kontu bat edo besteagatik, ez da? Hala ere, eskaintza eroso aldakorra izaten da, ez? Kiroldegietan, etengabe berritzen ari den eskaintza bat da, nik etxera iristen zaizkigun publizitateak edo, inguruan daukagun kiroldegiko informazio iristen zaigunean, izugarri izen berezi desberdin eta etengabe aldatzen direnak aurkitzen ditut, ez? Eta horretara ere jarri beharko duzu, pentsatzen du? Bai, etengabe berritzen ibili behar geha, bai eskaintza berritzen, bai begiraleak leno aipatutako begirale horiek formakuntza etengabea jaso behar dute. Azkenean, estatu batutatik bai moda asko etortzen dela, modak, pasa egiten dira eta pasa egiten dian bezala beste batzuk etortzen dira. Orduan, denbora guztian berritzen haitu behar geha, erabiltzaile hori ere ez aspertzeko, kosta egiten zaien horiei gehiago eusteko, eta, saiatzen gara urtero zerbait berria sartzen. Estatu batutatik datu zela, baina zuek guain momentu honetan berezik izatere sustatzen beste bat, handikan entzatorrena, ez? Ez datorrena. Jumpfit enundikan zetorren, Europako... Jumpfit, da hori izen berria da, inundik. Jumpfita berez badago horren antzekoa den jarduera bat txekiatik datorrena, baina, bai Euskal Herrian bertan eman zaiola beste buelta bat jarduera horri, ohe elastiko batzuen gainean musikaren erritmora salto eta dantza egitean datza, eta gila esan jarri dugun kirolei guztitan, hoxe horren antzekoa. Kirolei guztitan oso arrakastatxoa izaten ari da, jende asko engantzatzen du, bai emakumezko eta bai gizonezkoak, eta gila esan erantzunakin oso kontentu gaude, eta, oain udarara begira, jende gehiago animatuko da ziur. Edo nork egin lezake hori? Abile de pixkat behar dela iruditzen zain nire, ez dakit? Probatzeko goziko zaitut. Bai, ekarri mehatzen duten makina eta ez duzu ekarri, aukera erralduz, Bai, guk benetan kiroldegitan eman diogun buelta hori da, ez? Hain intentsua ez izatea, hain gogorra ez izatea, eta mota guztietako jendeak egin ahal izatea. Umentzako ere eskaintzen dugu, zenbait kiroldegitan, orduan nik uste edo zein erabiltzaile motantzako aproposa dela. Eta zue bai ez duzuela orduan atsen ikartzen, orain Mikelek esaten zuen udako kanpaina hori hastear dagoela, eta pentsatzen orain izen ematepeak eta irekiko dituzuela, beraz? Bai, orain ari gara eskaintza guztiak izten, eta izen emateak irikitzen, eta zu lehen aipatu duzun bezala, etxeetara informazioa laizter iritsiko da, eta mugibilin bagabiltza informazio guztia zintzilikatzen. Jumpfitaz aparte, beste nobedarerik balda, aurten nola? Nagusiena hori dela esango nuke, orain indarrakin sartzen ari dana guk total training deitzen diogu, baina herri askotan crossfit edo cross training edo horren antzekoa eskaintzen ari dira, guk beti saiatzen gara datozen jarduera horiei kutsu osasuntxuago bat eta erabiltzaile mota gehiagoren gana bideratzea eta ez forma oso honian daudenei bakarrik. Orduan, guk total training horregatik deitzen diogu, lan funtzionalagoa egiten dugu, eta mundu guztiari bideratuta. Horintzarrei eskerrik asko, bisita honengatik, zuen egunerokaren berri mateagatik, eta nola baitere, akulua ere, pixkate horre, jarri dugu, zeregin ez da, orain apuntatu beharko dugu, ez da Jumpfit izango den, edo nire tenisarekin edo konformatuko nahi zen, monitore hon bat dugu bazenute, hori bai hori estimatuko dizueke. Mikel, mugibilira itzulita pixkat, beti ere botatzen diegu, erronka bat etxekoi, altxorraren bila jartzen ditugu, azkenengo asteetan ere egin dugu,
ez dakit, soluzioaren bat emango ote dugun eta beste erronkari baiarrik ote diegun, edo? Bai, bueno, beti bezala nabarmendu batzu baitugula zerra horrian, eta gaur, bueno, nabarmenduko nituzke, alde batetik Iruña, Okan, lorategi botanikoan eskaintzen ari dan eta etxi ikastaro batzuk. Gero Basaurin Down sindromenen aldeko martxa bat ere bada, Donostiko Manteo kiroldegian Aero-Wellness doako saio bat ere badego iragarrita, eta Lesakan Salvador Jantziren omenezko martxa zikloturista bat, eta bueno, beti bezala altxorraren bila, aitzaki zehatza mugitzeko pixkat eta zerbaiten bila juteko. Aurreko programan Beloki mendian izkutatu genuen, berehala joan zian elurtuta zeo, baina berehala joan zian horren bila, eta elurrazpien aurkitu zuten Donostiko Txemi, Frodo eta Miranda ibiltaria joan zian horren bila, eta gaurkoan ere, beti bezala beste GPS bat, kasu honetan, Euskal Herriko beste toki batian izkutaturik dagona, eta kasu honetan dago Euskal Herriko bi zonalde erabat ezberdin lotzen ditun pasabide baten, eta pasabide horrek garrantzia badu Santiago bidean. Bueno, garbi utzi dut. Bueno, esango nizuke berala non dagoen. Juan Bila, venga, Iban, bukatu programa eta guazen. Azte bururako eguraldi txarre mantzula uste dut, ez bihar lanera etorri behar dut? Nik uste biharko hau ere ja. Biharko ja, matematek altxako gula bere legutik, ez da? Bueno, ez da aukera txarra, ez da leku txarra hori bisitatzeko, eta aukera duguna bintzat joan da dela, Mikel Bringaz. Eskerrik asko. Zuei. Eta izango dugu elkarren berri, ia joateko moduan norden, ez da?